Kaixo, ni Odei Arregi naiz. Nik Isra naiz, eta Bapatean Zirko taldea gea. Nik hasi nintzen gimnasia deportiba egiten, pizket zuzenduta zirko aldera. Eta hori asko engantzau zitzaidan, akrobaziak eta hortik hasi nintzen. Eta ni historia del arte egiten ari nitzela, Granadara jo nintzen ikastera, eta Granadan negoan eguraldi hona egiten duenez, zirko artista topatu nituen kalean, ikastaroak egiten hasi nintzen eta gaur arte. Ointze klaun egiten dugu, eta klauneko ikuskizunak egiten ditugu. Gu zirkoan hasi ginen teknika ezberdina probatuz, gurpila mareara, akrobaziak, baina oraintxe momentu honetan interesatzen zaiguna da klauna teknika bezala erabiliz historia kontatzea. Nik egiten du klaun, zela asko gustatzen zait jendearekin egitea lana, harreman daukaguna ikuskizunean, eta zer sortzen den momentu horretan oso baliotsua da niretzako, ez? Eta ni klaunean aritzen naiz, niri balio dit momentu bakoitza biziki bizitzeko, presente egoteko egiten ari naizen horretan, beste zertan pentsatu gabe. Hori, saiatzea, norbait nahi badu hasi hontan, saiatzea egiten, pixkanaka jungo zaio ertetzen, eta jungo da aurreratzen, eta hori oso motibagarria da, edo orduen animatzeko egitea zirkoa, edo klauna, edo... Niretzat zirkoa egitea ikaragarri zoragarria da, uzten dizu egiten nahi duzuna, nahi duzun moduan. Egin dezakezu bururatzen zaizun guztia eta esperimentatu. Azkenean ezin da ondo edo gaizki egon, zirkoak hortan baimena ematen dizu.